Elhuyar aspaldi hasi zen elkarlanean Lo Congrés erakundearekin, Occitanearen garapenerako Lo Congrés erakundearekin, eta hainbat proiektu garatu genituen bere garaien elkarrekin, hizkuntza baliabideak garatzeko, Occitaniarentzako zuzentzaile ortografiko bat egiteko, bide horri digital bat ere egin genuen, eta garbi ikusi zen beste bultzada handiago bat eman behar zitzaiola proiektuari, eta horregatik Linguatek proiektua sortu genuen elkarrekin. Occitaniera, euskara eta aragoieraren garapen digitala bultzatzeko eta elkarri transferitzeko proiektu horretan garatzen genituen teknologiak eta ezagutza. Elhuyarrek proiektuaren lideroa darama eta gure egitekoa da ongi planifikatzea, eginkizunak ongi eramaten direla bermatzea, eta bestetik garrantzitsuena dena proiektu horretan elkarlanean garatzen diren teknologiak transferitzen ditugula eta beste hizkuntzetan ere baliagarri izango direla bermatzea. Hizkuntzek beraien garapenerako ezinbestekoa dute ingurune digitalean osasuntsu egotea, eta ingurune digitalean osasuntsu egoteko baldintza handienetakoa da hizkuntza teknologietan eta adimen artifizialean hizkuntza horiek baliabideak eta tresna egokiak izatea. Une honetan euskarak, okzitanierak eta aragoierak ez dute frantsesak, gaztelaniak edo ingelesak duten garapen maila bera, okzitanierak eta aragoierak ere ez dute euskararen garapen maila bera, baina ideia da eta helburua da garapen hori areagotzea eta hizkuntza guztiak osasuntsu egotea ingurune digitalean, eta horretarako teknologiak garatzea elkarrekin.